Harrapatu eta kendu, baina Titinen keinuek asko balio dute. Beste batzuenak ez dute, hainbesteko errespetori sartzen, baina Titinenek bai. Ongi Mendizabal. Titinen gantxoa, eskuri Sotamano, oso ongi Aimar. Orain Aimar erasoan, eraman Titinek, atzera Aimarrek. Boleaz ezin Laskurainek, 3 eta bat. Earki mugitzen ari du Aimar, Bai, eskubize fresko, zulo girikitzaizkik eta hemen atzea joitun pelotak egonak izan dituk eta geho gaina lotxagabe ikustek, ikari gabe, gaina zeak hartuz. Arriskuak hartuz, eta responsabilidad, bai, hartuz. Dirua parean Gorri. Pelotoneten mogoi omateik. Gorrien pilotak. Bai. Nik uste batioa Mendizabal ondo jute zaiola, ondo jokatzen hasi dituk, bilatzen ari. Gustatzen zaten, nola ziren. Gaur bezalako egun baten ez tegerreiz izaten, ondo jokatzen, Hemen da ondizea, Hotxa, animok, kontoela goteta, da aurretik atzakena. Aste guztin paken ez diguzten. Irratik, periodikok, telebistak. Eta jende kalen berdin, kontu beha, zein behak eta hau eta hau eta. Angehien igual. Titinek ireki. Ezkerkada ederra Mendizabalena. Bai, Laskurainena ere. Atzelari biak oso ongi jokatzen hasi dira. Titinek atzera egin behar izan du, ongi moldatu dala ere. Urrundik sartu da. Olaizola. Boleaz Titin, anda Mendizabal. Txokora Titinek, Aimarrek harrapatu eta kendu. Gainetik pasa. Erki Mendizabal. Erraz Aimar. Zortziter dira. Hori ezker horma sartzera doa, jaso Mendizabalek azte pilota atera duen. Txokora Titinek, hor erakutsiz, Garbixamar. Ongi Laskurain, gainera ezker horma sartuz orain. Titin. Sotamano. Garko egin zaio Laskuri. Di minututik gora. Txokoan garbi utzi du Titinek. Eta Olaizola gain. Asko jokatzen hasi da Aimar. Iztugarri, lehenbizi Titinen sakea ez du eraman, baina handik aurrera asko jokatzen ari da. Gaur beste datu bat ere eskainiko dizuegu. Aurrelariek ezkerra irez jotako pilotaka dena. Bitxikeria besterik ez da, baina beste alegintxo bat egingo dugu. Datu osagarri bat gehiago eskaintzeko. Olaizolak lauditu eginak. Titinek bat galdutako tantorik ez da izan orain arte. Eta Titinek aukera garbirik ere ez, baina asmatu ere ez dik. Gutxitan asmatu, bai, askotan sartuek eta gutxitan aukera garbik ez dituk izan, baina ez dik asmatu.
Titi, ez da jokatzeko pelota azkartxoa komeni zaio, honekin enbeste mine ez dikiten, zakartxoa, muitzea gehiago kostatzaio, gai ez jokatzeko urrutit eta ez ditu gain onak. Aimarren sakea. Ez da pasarik. Eraman Laskurainek. Mendizabal oso zentratuta ikusten du. Eta orain arte konfiantza handiz. Eta Titini sartzeko aukerarik eman gabe. Azterka. Azterretik azterrera. Orain honetan eskuan kastiatu bezala egintzaio pilota. 0 aldegin dio 2-4. Urdinen bigarren tantoa. Euskadi Irratia sariak pilotaririk onena bereizten du. Txapelak bikotarik onenak eta Euskadi Irratia sariak pilotaririk onena. Eta sari hori bi aurrelari hauen artean erabakiko da. Puntu gutxi batzuen aldea besterik ez dago. Eta gaur punturik gehien biltzen dituenarentzat izango da. Titinentzat edo Olaizolarentzat. Dagoen aldetxoa Titinen aldekoa da, baina ez erabakigarria. Titinen sakea. Erdikoa. Eraman Mendizabalek. Ezarrez, bai, Titinen ezarretzea. Horrezti, ezarregin. Zuen hori aukera entxarra. Eta orain Laskurainek pinota onna galdu du. Tanto kaskarra jokatu dute benetan Urdinek. Lehen bizi sakea. Erdira. Gero gantxoari ezerraztio egin. Eta Laskurainek txapazkira. Laskurain diote orain. Soraluze ingurutik etorritako zaleek. Sake gurutzatua. Eraman Laskurainek. Gantxoa Aimarrek ongi Titin. Oso ongi. Azkerkada. Mendizabal. Ezker zeharra. Indartsua oso. Aimar, atzera. Hor oso behartuta. Bi atzelarik ezker bikainek, hor urrutiti sartzea behartzen dik, ondo, Mendizabale. Eraman Aimarrek, Laskurainentzat pilota ona. Zazpian pumpa, Amarretik, eraman Mendizabalek. Ongi Laskurain. Ongi Mendizabalere. Titin. Arazorik ez Aimarrek.